Mediterraneoaren eta Atlantikoaren artean tinian emanik bi haiek urruntxago atxiki nahi izan balu bezala, Pirineoetako bizkarrak ibar eta ibartio bezen bat mundu salatzen ditu ekialdetik sartalderaino. Kasik idor eta agor zerdaineraino, ilunago egiten da goratasuna irabazten delarik. Arango ibarrean behiti doa, berri izhaia behatzeko, tuntur beltzaran eta surien harrapatzeko, gero itxasoan pulumpatzen diren ordoki berdeetan jautsiz. Naiz geografiak eta egunaldiak itxurak arana ez dioen ematen, askor eta liluragarri dela frogatu dio bere lurretan aterpe hartu duen gizakiari. Kataluniatik Euskal Herriraino, hor hasi diren gizarte taldeek aran eta oihartzun egiten diote elkarri, bizkar ezur handi horrek denak loturik biltzen dituelarik. Ez direa ere uhaitzen azantza, lepoetan buhatzen duten aizen hatsa, potioken laurazka, horiek guziak trobadoreak guzi sustatu dituztenak, zonbat pintorek, olerkarik, musikarik ezote dute itortu mendioren aldera zeukaten mirespena, hala egin du Michel Fenazamatek Pirineoetako olerki ederrenetarik zonbait hautatu baititu bere aidez apaintzekotan. Caminando, caminando, por las sendas paseando, amor siempre cantando. Pero a veces me detengo para vivir un momento la armonía que encanta mi corazón. Ene aur denboratitonat izan dut atxikimendua handia Pirineoekin. Haien indarrak eta ederrak bildu naute. Pirineoak ardatzat harturik musika egitea deliberatzeko gogoa emeki egin zait. Halaber, emeki, Pirineoetako euna josten duten kultura, mintzaira eta nazionalitate ezberdinak agerian behar nituela gero eta uhartuago izan naiz. Les différentes identités, cultures et langues qui forment le tissu pyrénéen. Aria Pirineus bere bilduma osatzen duten 17 himnoak, mendi horien doinu emblematikoak bainlegatzen dituzte eta ondorioz, alderdi impresionista bezalakoak dira, batzuetan sardana edo jota iguzkitsua bezala, batzuetan farandola edo fandango burxoragarriak bezala, non ez den edo balada erromantikoa. Orduan Kataluniako koloreetan murgiltzen da bat bedera, Andorrako giroan ematen da, Biarnoko espirituak atzemanik edireiten da, Aragoiko ateka gaizto bat zeharkatzen da, urdiauzi freskagarrian pulumpatzen da, aintzira baten hegian etzaten da, elurreztatua den kasko baten pean, gaztelu kataro batean bairanta biltzen da, Kompostelako Jakobeko sendretan hastiz ibiltzen da. Horra preseski, Konbolongeko abadia, 12. mendean Luis Azpigarrena bisitari izan zuena, hor behila zoalarik iri sainduari buruz. Pirineoetako mendizolako ibar baten magalean kokatua, Foixen eta Saint-Gironen artean, Kuzoraneko ondareko obra preziatua da bertako eraikin erromanikoa. Hango baratzea, belarrezko hantzea rigarria da, eta mendeetan gaindiko ibilaldi paregabekoa. Leku minergarri hartan dira, Aria Pirineuseko musikariak eta kantariak bilduak egon, beren bildua han bertan grabatzeko gisan. Trabaketa eliza batean egitea, ez da sekulan gauza erreza. Oihartzun eta aran anitz dakarren ingurumena ez da beti egokia. Baina egia errateko, gehienetan emaitza ona ematen du koro eta talde klasiko batekin aritzeak. Estudioa leku saldatua izan da, materiala bera izaten da, baina lekuko akustikoa berezi da. Atipikoa da eta estudio batean lortu ahal den ostasun hura ez du. Mota hontako proiektuak eskatzen zuen akustikaren aldetik zerbait indartsu izatea. Cante se cante, cantuxita. Els Alps Italia, Arusea, Ederimoges a la Valdaran. Bell'Occitania, toute la vida te voli cantar. Comment j'ai réussi à rendre Nola bateratu ditudan zati desberdinak?
Alde batetik, pieza bakoitzaren orkestrazioa ene gain zen. Alabainan, gauza aman komuna zuten pieza guztiek. Musikagile batek eginik baitziren. Hotz, Michel Fenazan baten gandik ateratzen baitziren. Gehiago dena, pieza guztien gaiak beti Pirineoak zituen iturritzat. Beraz, aizeta izan da. Alors, pas de problème. C'est musique traditionnelle un petit peu. Naiz, oroar musika tradizionalak diren oso bereziak dira eta originalak. Alde batetik, ondare frantzez-espainola biltzen dute, ohiturak, kulturerroak. Bestaldetik, melodia politak badaude, harmonizazio aberats batekin, kolore anetzekin, eta beren berezko instrumentazioarekin. Ni bezalako musikari klasikoari gustatzen zaiona da herri musikak eta jakintzuen musikak bat egitea. Ezen pieza horiek guztiak idatziak izan dira eta ongi idatziak, xehetasun handiz. Edozein musikarik hortan ibilaldi ederra dauka. Aria Pireneuseko bildumak argitaratu gabeko 17 obra zerratzen ditu. Haietarik 15 Michel Fenaz-Amatek osatu ditu oksitanerazko, katalanierazko, gaztelerazko, eskuarazko edo frantsesezko lerkiak oinarritzat harturik. Alfred Rolanen Ozana de Pirene antolamendu argitara gabea antzigabe. 15 obra horietarik biga egin ditu Michel Fenaz-Amatek bere anaia Paskalekin eta beste biga instrumentalak dira. Beti hainbeste maite dituen mendiek sustaturik. Michel Fenaz-Amat berak baritono, egile, musikagile izanik, bildumako 15 kantu gehienak interpretatzen ditu 10 musikari eta 21 bat kantarirekin. Jadanik olerki horietarik zenbait ezagutzen dituen, baina olerki aboro antzeman dut ene ikerketen eremua edatuz. Olerki horietan, obra horietan, liuratu nauena izan da hitz bakoitzaren indarra eta zoiltasuna. Ezen festara gonbidatzen baikaituzte. Amodioz mintzeu baitira edo bizitzaren gauza sumeez. Eta ispirituzko mail batera eraman ahal gaituzte, kasik egite biblikoa baitute. Bilbian ere, alabainan, mendia da jainkoaren eta norberaren arteko bilgune hauta. Olerki horiei musika eman nahi nielarik enebaitarik etorri zaizkit gogora beste testuak. Ondorio zeneak diren testuak badaude bilduman, edota nire anaia Paskalekin ondo ditugunak. Dont un en collaboration avec mon frère Pascal. Au niveau des plectres, des mandolines et des... Plektroen aldetik, mandolinak eta gitarrak, haien zale handiak baikara oso lan aberazgarri izan zaigu ofizioko jendeekin aritzea. Eta bereziki leku hortan. Ederra bezaingosoa baita Pirinoetako mendi solan oksitanerazko kultura erakusten duen Konbelongeko abadia. Cette culture occitane. Hots, koro batek Pirineoak kantatzeko duen koropilo handiena da atsa. Zeren eta hemen baino gehiago entzuleak mendietako airea hauteman behar baitu.
Gehien bat egoaldean garrantzi handia duen erritmoa biziki landu dugu, ez da bete aize egiten, zenta gertatzen baita antolamenduak aidea doi bat uzkailtzea. Agerian eman dugu hauskatze zehatzaren premia, bai euskaraz, bai oksitaneraz, katalanieraz, zein frantsesez ere, izan da nahasketa eta sagaio, baina ondotik bozkario handia izan da, hori guzia urrun utzi dugu, eta kondaden gauza bakarra kantuzaritzeko plazera da. Gehienik maite ditudan piezak, erantzuna ez niro eman. Denak desberdinak baitira eta balio handikoak. Bereziki bat bada zinez maite dudana. Hacia Santiago. Denen artean gogokoena dudana da Te canto en Occitania. Nik Soliboira gustokoa dut. Ce nouvel album... Nire bilaldi artistikoaren jarraipena da bilduma berri hau, eta beraz ez da sekulan arraz urruntzen gizadiatik edo bizitzatik. Urratz naturalista honek berak sustatu ninduen Orfeoren bertsio berria edo Jean-Jacques Rousseauri buruzko ikusgarria sortu nituelarik. Spectacle sur Jean-Jacques Rousseau. Damu izan zitekeen artista horiek guziak elkarretarik berezi izan balira bilduma grabatu bezain laster. Beharrik Aria Pirineuseko gertaldiak badu segidarik kontzertu publiko esker. Lehena, Tolosako Hostal d'Occitaniak eta Kazal Katala batasunek aurkeztua, Tolosan eginda 2015ko urriaren 22an eta arrakasta edera bildu du. Kontzertuaren bitartez agertzen den kreazio publiko honek Aria Pirineus proiektuaren gogoa erakusten du osoki. Espiritu berberak biltzen dituen Pirineoetako kulturen eta nazioen eragin ahaia eta edamena, espiritu horren barnean nagusi daudelarik, zintzotasuna eta anaitasuna.